conformidad con el resultado de la votación, queda proclamado alcalde para haberse producido la circunstancia prevista en el artículo 196b, mayoría absoluta, don Alberto Mujarriza, Urrutiko Etxea. Bilduko alkategaia izatetik, Zatamoko herritar guztien alkate izatera pasatzen naiz. Orduak sartu ditugu akordioak lortzeko bide horretan. Akordioak bai gure herria plataformakoekin eta gauza berbera egin genuen EAJ-arekin. Benetan, EAJ-ak ere izan genuen bileran erakutsi zuen jarrera benetan niretzat oso pozgarria izan zen. Bide horretan nik sakondu gure dut. Hemendik aurrera. Gaur hasten gara, 4 urte izango dugu sakontzeko. Baina hiru gaude udal honetan eta elkarren arteko harremanak izan daitezke oso transversalak eta transversalidade horretan sakontzeko proposamenak landu nahi dituzke. Aukera eman nahi diet horrei. Ikusiko duzue, hemendik aurrera hurrengo plenoan ja erabakiko dugu zelako udal antolakuntza izango dugun eta horretan mundu guztia konbidatuta egongo zaete. Eta kanpainan esan nuen moduan nik hitza zabaldu nahi diet herritar guztiei eta hitza zabaldu nahi dizuet guztioi. Udal batzetan eta udal batzordetan hitz egiteko aukera izango duzu, bai herritarrok, bai zinegotziok. Eta esan noen hori izango zela nire erabakia, eta hori da nire erabakia. Aldaketa berri batean. Kasu honetan, partaidetza, protagonismoa, Bildurekin batera. Nik uste dut, gaur hasten dugun edo ekiten diogun bideari, eta egunokaz, Alberto esan duen moduen, izan ditugun elkarrizketetan, bera momentu batean esan ziren, herri honetako arazo handienetariko bat inkomunikazioa dela. Horrekin bat nator, eta pentsatzen dut, eta ala desio dut, orain zabaltzen dugun bide horretan, bintzat inkomunikazio hori neurri handi batetan gainditzeko bide bat izango dela. Hori guztia ikusiko dugu, 4 urte barru zer eratzen, baina gure eskura. Alberto zorion du, 4 urte horretan egin duguna linea berean jarraituko dugu, lan balan, oposizioan egon gara, hor jarraituko dugu, baina beti positiboki lehituz, eta sorte hori izango.